Kaixo lagun, Euskal Herria Bildu eta bere komunitatearentzat urte erabakigarria izango da 2021a. 10 urte beteko dira Bilboko areatzako emozio uholdea proiektu politiko bihurtzen hasi ginenetik. Gainera aurten, Euskal Herria Bildu errotu, zabaldu eta handitzen jarraitzeko kongresua egiteragoaz. Urte hauetan guztietan, erronka ederrei heldu diegu. Eskuz esku eta herriz herri, gero eta hobeto eginez, eta gero eta gehiago izan da. Handitzen eta sendotzen goazen mugimendu politikoa gara. Eta guzti hau, ezinbestean, milaka eta milaka Euskal Herritarren lan neka ezinari esker egin dugu. Zutaz ari gara bai. Proiektu ilusio garri honetan, sinetxi eta berau auspotzeko ezinbesteko indarra zaren hori. Eskuak eta burua, interes kolektiboaren mesedetan jartzen dituzun hori. Gaur artekoa, ederra eta emankorra izan da. Baina datozen erronkak garaitzeko, bultzada berri baten beharra dugu. Bilkide komunitatera batzeko deialdia egiten dizugu. Baina zer da bilkide izatea, galdetuko diozu zure buruari. Laburra saltzen saiatuko gara. Euskal Herria Bilduren helburu politikoak betetzen lagunduko duzu. Alderdiaren jardueretan eta gobernu eta ordezkaritza organoetan parte hartzeko aukera izango duzu. Barne ordezkaritzako karguetarako edo hauteskunde zerrendetarako hautatua izateko aukera izango duzu. Ordezkaritza bidezko parte hartzea behar duten organo eta ekitaldietan ordezkaria izateko aukera ere izango duzu. Zuzendaritza eta administrazio organoen osaera, zuzendaritza organoek hartutako erabakiak, egindako jarduerak eta egoera ekonomiko eta finantzarioa ezagutzeko eskubidea izango duzu. Eta azkenik, prestakuntza politikorako eskubidea izango duzu. Euskal Herria Bildu, alderdi parte hartzaile bat da, eta ahalik eta jende gehiena parte sentitzea nahi du. Sinetxita gaudelako, ahots, burmuin eta eskuan hitzek osatzen dutela herri hau eta Euskal Herria Bildu dena. Orain arteko bidean, ekimen, batzar eta barne eskaintzan parte hartu, eta elkarrekin .ehbildu.eus plataformaren bitartez, erabaki ezberdinak hartzeko aukera izan duzu. Urrats bat aurrera eman eta bilkide egitearen garrantzia azpimarratu nahi dugu. 2021a, urte erabakigarria izanik, erabakimen hori azken bururaino eraman dezazun nahi dugulako. Guzti honetarako, izena eman eta zure baldintza eta baliabide ekonomikoetara gehien egokitzen den kuota plana aukeratuta, ehbildu.eus web orrialdean aurkituko duzun afiliazio formularioa betetzera gonbidatzen zaitugu. Edozein zalantza izan ezkero, 944-5-9-0-9 telefonora deitu dezakezu eta bertan argituko dizkizugu. Batu zaitez, bilkide egin!